Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kulturarloa. Kulturarloa kulturaren bidetik bidaiatxo bat, ibilalditxo bat. Eusko ikaskuntzaren eskutik. Eusko ikaskuntza, asmoz eta jakitez, erakunde urtetsua eta aldi berean berritzailea, Eusko News, kulturaren aldizkari elektronikoa. Honako hau aldiz uinen bidezkoa kulturarloa. Egunotan liburuen feria dugu Iruñan. Feriarik ez den ere gustoz ibiltzen gara liburua eskutan hartuta. Zer esanik ez halako aitzaki eder bat etortzen zegunean. Liburuak plazaren erdian, Gaztelur plazan. Eta saltokietan beste liburu askoren artean bat, Jantzi Beltz bi izenekoa. Alberdaniak argitaremana eta egilea Josu Penades. Jantzi Beltz bi, novela, ama eta alaba, atsekabeak, baina baita itxaropena ere, Jantzi Beltz bi. Gaiaz, hitz egin behar dugu aurrez betire, zerbait ezautu behar dugu egileaz. Josu Penades, Bermeon sortua, lan eta bizi, Iruña herri alde honetan, Burlatako institutuan irakasle baitabil aspalditxutik. 2001 ikasturtean etorri nintzen, eta ordutik ona, 8. ikasturtea da hemen ematen dudana, ez da. Pentsatzekoa da literatura, azari zarela? Hori da, bai, ari naiz, institutuan ari naiz, Burlatako Askatasun institutuan ari naiz Euskal Hizkuntza eta literatura ematen, eta horrez gain, nik badut baita hori literatur proiektu bat, eta literatur lanak egiten ere horreri naiz, ez da. Eta, orain eskutartean dugun lana da, ona zure gana eraman gaituna, baina komeni da ikustea, lana oparo induzula eta publikazioak ere askotxo dauzkazula plazan. Pentsat, lehenago ni derrabatan gehiago mugitu izan naiz unibertsitate mailan eta ikerketa mailan, baina 2000 urtetik ona, hor sorkuntzara emana dago, ez da, eta, urte hauetan, iluntzero elkarrekin, gehien bat aurrentzako den narrazio liburutxo bat da, nik esango nuke prosa poetikoa dela. Gero beste urrengo liburua izan zen, urrengo itxasgoren zain, hau gazteentzat edo protagonista bintza gazteak ziren, nahiz eta gero helduek ere nik uste irakurtzeko moduko dela, eta hori aitortzen dute. Eta gero duela 3 urte 2006an etxe argitaratu nuen, eta oraingo honetan Jantzi Beltz bi. Oitxe zaudeko gara horrekin, dena den ensaioan ere, sorkuntza baino lehenago ere baduzu, zerbait analisi, pentsakera zer daukazu hor? Badute pentsakera eta euskal kulturan inguruko zenbait artikulu, eta gero tesi egin nuen, Labaseta poeta eta, nik esango nuke, konpromiso gizonari buruzko tesi egin nuen, ez da, motzean esan da, esango nuke, nik Labasetaren, Esteban Urkiaga, Bizkaiko olerkarien garaikoa izan zelako, poeta bera, konpromisoa aztertu nuen alde batetik, konpromiso politikoa, sindikala, soziala, kultural literarioa, eta gero konpromiso horren oinarri edo izan zuen, ohartuta alaoarkabean antropologia aztertzen saiatu izan nintzen, ez da. Ensegua, eta hortaz hor ikusten da, lan akademiko universitarioa. Kreazioan eta novela da, laberria, oain alberdaniak atera duena, eta honi buruz, zerbait ezautu nahi duena. Gaiaz, ikusten ari gara, eta ez du izkutatuko, joan den egunean Vicente Serranoizkok berrian egindako reseina ere argigarri zaigula. Hor bi emakume ama alaben arteko harremana, situazio zaila, sufrimendua badago,
Baina nola esango genuke, drama bat bai, melodrama ez da, nola egin duzu horreka hori? Bai, hau da, horreneko barkatzen badiazu, onartzen badiazu hartxo bat argumentuaz edo, bueno, jorratzen den arien narrazioaz, narrazioariaz. Hau da, gaia orokorra droga mundua izango litzateke. Eta nik uste dut, drogan sartuta dauden, eta kasu honetan heroina zaleen, heroina hartzen dutenen ikuspegitik, lan bat baino gehiago ditugula, ez da, eta euskaraz ere bai. Nire alegina beste bat izan da, eta izan da ama baten ikuspegitik kontatzea. Eta are gehiago esango nuke, ez edozein amaren ikuspegitik, eta nik uste dut batzutan ez da ulertu, eta beste toki batzutan ederki, ez da, berba, Nafarroatik ez da inongi ulertu, eta Bizkaitik, eta nire ingurutik zoragarri, ez da. Hau da, nik Bermeoko naiz, eta 30-40ko hamarkadetan jaio izan diren, belaunaldien seme-alabak izan dira, heroinan sartu izan diren lehenengo belaunaldi osatu dutenak, ez da. Eta justu horietako ama baten nolabaiteko ikuspegitik saiatu izan naiz drogaren gaiari heltzen. Zergatik, pira, guraso horiek izan dira, gerra ostean, miseria bizizatetik, 40-50 urtean, ongizaten maila ikaragarria, lortzera iritsi direnak, edo haien lanari esker, eta batzutan haien astolanari esker, guk ezagutu dugun ongizaten maila ezagutu izan dugu, ez da. Eta nik uste izan dut, haientzat, 40-50 urtean mundua zehar aldatu izan da. Garai hartar arte behintzat, emakume batek gizon bate bazekien, jaio zen familiaren egoera kontuan edukita, bere bizitzako bilbidea salbuespentzen izango zen. Baina belaunaldi horretako gizon emakumei gertatu zitzaien, mundua aldatzen hasi zitzaiela. Haiek lehenagotik ezagutzen zuten mundu hura aldatzen hasi zela. Eta zenbait egoera ez zutela ulertzen, egoera berri. Eta egoera berritako bat izan zen, halako batean alabak, semeak, hasi zirela, droga munduan, edo haiek ezagutzen zituzten munduetan sartzen, ez da. Eta nik nahi izan da hori, batetik eskerrona, omenaldi moduko bat eskaini, eta bestetik, ni beti literatura egiten duanean, historioa kontatzen du, baina azpian nire kezka ditut, ez da, galderak, eta hemen, bi izan ditut, ez da, batetik izan da, guraso haiek, ez zuten nahi, beren seme-alabek, haiek bizitzan zuten miseria bizi izan zezaten. Eta saiatu izan ziren, zutenik eta bizimodurik erosoena ematen. Hau da, oparotasuna zuten helburutzat. Eta dena dakigu oparotasuna ez gure gizartean soilik, Europan ere eta Mendebaldean, ongizaten maila ona dugun herrialdeetan, oparotasunak azperdurera ekarri duela eta neurosi ere bai. Eta jakina horren baitan baita droga mundua eta beraz nire galdera izan da, eta guk zer utzi nahi diogu gure ondoko belaunaldiari, hori ez dut horrela planteatzen jakina, baina ama horren esperientziatik hori ere horrazpian dago, ez da. Eta bigarra da, ama horri esaten dioten minbizia duela eta hilabete batzuetako bizitza geltzen zaiola, ez da, bizia geltzen zaiola. Eta azken batean, itxeropen guztia zaposten zaizkio. Badago horrako gogoeta bat ere bai, ez da. Hau da, azken batean, modu xumean galduta, zek bultzatzen hau, zek erakartzen hau, zerk egiten dit, oetik egitze egunero. Hau da, zein da nire ilusioa, ez da? Eta nirea, eta nire ondokoi, ilusio iturri izan liteken zer usten diet, ez da? Hori guztia ongo litzateke. Beraz, drogaren mundua, baina ama baten ikuspegitik, eta alako ama baten ikuspegitik, eta bera buelta eman dio bizitzari, bera hiltzeko da, berak ezagutu dituenak, bera bizitzak oinazpian zuen lurra mugitu egin zaio, bizimodu aldatu egin zaio, eta berak begira, ez du besterik itxaroten, eta alako ama baten ikuspegitik kontatzen saiatu izan naiz, ez da, berak bigarren aukera bat eskatzen dio bizitzari, bai badaki alakorik ez duenaz jasoko, eta berarentzat ez bada alabaren ganako empatiarekin idazten du. Horretik batzuetan, ez da kontu eskeari, ari dena da, eta hemen zertan ari naiz, eta alabarentzat zer gelditzen zait, ez da. Ni badaki nire amaiera zein izango den, eta nire alabarena.
Bai, orain bai, izan diteke koherentea lehen egite saiatu naizena, behin ezaguturik nola duzun planteatua, gertatzen baita, izenetik beretik hasita, noski, jantzi beltz bi, eta bate drogaren munduan eroria, minbizia daukana, behaz, elementu askotxo dira, hor, sufrimendu, neke, oinazera eramaten dutenak, behaz, gaia zen hoiz, nola egin oreka ez bihurtzeko, benetan, gai beltzekia, baina, somatu dugu, hor, itxaropenaren eta beste perspektiba hori ere badagoela, baina, galdera beti ere, nola antolatu duzun hori, ze errekuso erabilituzun, ez erortzeko novela beltzegi batean. Bai, egia da, nik gai bat, historio bat hartzen dudanean, historio hori idazten hasi baino lehen bultasko ematen dizkiot, ezta? Eta nirekin luzaroan egoten da, bai historia bera eta bai pertsonaiak, ezta? Eta historia honetan tonua garrantzitsua zen. Claro, badakit, zabarkeritara jota, eta badakit, maila bateko literaturan ez dela gertatzen, melodramatiko izateko arreskoa zegoen, ezta? Baina nik hori argi nuen, hori mutur bat zela, eta alakorik nuen nahi, inondik ere. Eta nik distantzia hartu behar nion, eta ama horrek ere distantzia hartu dio arazoari. Bera bueltan dago, berdin zaio bizitzako, ez dakitzea edo bestea, bere hiltzea dago. Eta nik orduan zer egin dut, badaude bi narrazioari, hor, bi horiek arilkatzen saiatu izan ez da, batetik, oroimenaren lana, hau da, nola ikusten duen berak bere bizitza eta alabarena. Alabak 18 urte bete zituenean etxetik alde egin zuelago. Eta hori arantzabudoan sartuta du emakume horren. Naiz eta gero bere bizitza egiten jarraitu izan zuen, ezta? Baina bukaeran hasten da alabaren tokian jartzen, alabaren larroan jartzen eta alabaren egoera ulertu nahian, naiz eta berak aitortzen duen, ezta? Nik ulertuko dut neurerara, badakielako bizitzak erakutsi dian beste gauza askoren horretan badakielako nik neurerara ikusiko dela eta errealitatea hori baino ez da komplexoago dela, ez da. Beraz, hori izango litzateke narrazioari bat. Eta beste narrazioari da, egunero zer egiten duen kontatzen dio alabari ere bai. Oda, aurrez aurre izango balu bezala, ez da. Eta horre laguntzen dio, egunerokoari aurre egiten, edo lehen esan duan bezala, ez da, metafora moduan, horretik jaikitzen. Eta hor kontatzen du, berak, peluka berri bat egin nahi duela, itxuroso egoteko, gero baita jantzi bat, hiltzen denean, jantzi hori jantzeko, edo jantziezieten txekoek, gero baita, erraustu izan nahiko nuke, eta hor dago joko bat, txikitako bizipen edo bizikizun batekin, ez da, txikitan ezaten du, bere etxearen inguruan, emakume bat bizitzala pipan eta erretzen zuena, ez da, garai hartan. Ari gara, 70 urte inguru izango lituzken emakume baten garai aurtzaro bat zitza egiten, ez da. Eta sekuletzela sartu emakumearen etxaldera, ez da, saiakera gehiagatik. Eta hiltzea dagoela, buruti pasatzen zaio, erraustua izan da dira nire gorpuan, edo gorpugina, eta errauts haiek lurralde etxalde hartan zakabanatuak izan daitezela, ez da. Gero badu beste, beste asmo, horrela zazpi asmo, ez da, beste bate, bere eskela idaztea, baina, ez da iristen. Gero argi zaiola bat, gizonari emateko, erraustuak izango badira bere gorpukinak edo bere gorpua izango bada, erraustu izango bada, horrek garri moduan izan dezan. Eta bukerakoa amari azken bizitza, ez da, agurtzeko. Beraz, bi narrazioari horiek garatzen saiatu izan naiz, beti ere distantzia hartu zaba. Emakume horrek buelte eman diola bizitzari, bizitzatik ez duela besterik, bizitzan ez duela besterik itxaroten, nahiko lukena, barruan zautu dauna, alabarentzat bigarren aukera bat, baina ez du ikusten ondik. Eta buruaz badaki ez dela beste aukerarik egongo. Beraz, berak, nik uste, eszeptizismo puntu bat duela. Eta horrekin saiatu izan naiz idazten, ez da. Hortxe, kontua izan ere, hemen geure egitekoa liburu honetara hurbildu eta irakurtzera gombita egitea baita, eta hor zenbait pista, rasto eta tentazioa ere jarri diguzu ezta liburuan sartzeko. Betire eta azken kontu bat, Josu, eta initzen pentsatzen, entzun bitartean hor
liburua irakurtzea komeni eta interesatzen zaigula. Beste zure ikasleek, Burlatan institutuan dituzun ikaslek, ikuste aldituzuzuk zure lan horren irakurle edo urrun egon litezke zure lan hori irakurtzeko gusto edo zaletasunetik? Bueno, nik uste bi gai edo bi erantzun arrasto ikusten ditula botela azterren ez da bata da. Egia da liburu honi buruz da bai argitaletxean eta bai zenbait esan zidaten bai argi dago nagusientzako liburua da, baina claro, nik egia da literatura egiten dudanean adina ez duela kontuan edukitzen ez da saiatzen naiz behintzat egiten dudanak baldintza batzuk kalitateari dagokionez edo nik ustez behintzat kalitatetzat hartzen dudan horren arabera gutxieneko baldintza batzuk bete ditzan lana ez da, eta argitaletxean ez dut bai nagusientzat da, baina gazteak ere, gaztetxoak ez dugu zango, baina gazteak ere irakurtzeko moduko liburua da, ez da. Hori batetik esango nuke, beraz, nik ez dut gehiago, nire liburuaz propagandarik egingo, ez da. Eta gero, nire ikasleek irakurtzen duten nirerik edo, nik ez diet nire lanik ez diet aipatu ere egiten nire eskoletan, nire klasetan. Nik uste dut ikaslei errespetua zordia dela. Beste kontu bat, jakina ikasleek izan dute, nik egin dudanaren berri irakurtzen dute eta iritzi ematen didate, etortzen dira galdezka, baina nik uste dute ikaslei errespetua zordia dela, eta institutan nagoenean haiekin ederki moldatu garren, nik ezin didala nire lan bat irakurtzeko eskaini eta are gutxiago irakurtzera behartu ez da. Gero, presnago, gustora gainera, literaturaz nire lanez eta hitz egiteko, baina beti izaten diet, eskola orduetatik kanpo haiek ere erabateko askatasuna izan dezaten, ez da. Josu Penades, Jantzi Beltzbi, Alberdaniak edizioa eginik. Hementxe izan dugu mintzagai, Jantzi Beltzbi, solaskidea aldiz egilea Josu Penades. Kultur arloa izan da hemen Euskal Herria irratian, Eusko ikaskuntzaren eskutik. Eusko ikaskuntza, jakitez.